Hortxe kirolarien hitzak eta hemen helikopteroak eskaintzen digun ikuspegia, estropada eremuari buruz, Antilla hondartza, hortxe duzue, gaur eguzkia izkutuan dugu, eta hauxe estropada eremua nolabait Oriotik Getaria aldera begira, lehenengoz Mollarri, Orio eta Zarautzen artean, eta atzekaldean Getari ikusiko dute kirolariek, hau justu kontrako lekutik hartutako ikuspegia, eta hemen ari gara berriz ikusten grafigintza lanari esker, estropada eremua. Eta egia esan momentuz estropada eremuaren itxura ederra da, eta bai esan behar dugu eta azpimarratu behar dugu, ez gauza berezia izan behar denik hau, baina gatozen egoeran Castrotik gatozela kontuan hartuz, estropada eremua gaur ondo markatuta, garaiz prestatuta, semaforoak bere lekuan ipinita, eta dana txukun TKE ligan, Eskola Liga honetan eta Euskotren Liga honetan, ohitzkoa denez. Baina, aurreko asteburukoa salbuespen tamalgarri bat izan zen. Salbuespen negargarri izan zen eta iruditzen zait lehen bailen komeni dela berriro ere normaltasuna berrez hartzea eta gaur gauzak behar bezala jarrita daude. Pasaden astean, igande guardien gertatutakoari buruz, pentsatzen dut edo pentsatu nahi dut, barruan, sukalde barruan TKE elkarteak, hausnarketak eta hartu beharreko erabakiak eta hartuak izango dituela, kanpora etzaigu, gauzak gehiagi heldu, baina, pasaden astean ere izan genuen, zorionez, salbuespena izan zela eta hala izan dadila. Hori da. Badakigu gaur bertan arraun elkarteak bilduta izan direla, barne bilera bat, eta beharrezkoa, eta guztiz normala ikusten duguna gainera, eta ea gauzak poliki-poliki, bere onera itzultzen diren, guztion mesedetarako, kirolarien mesedetarako, ikusentzuleen mesedetarako, noski, eta ligaren izen on hori zalantzan jarrez dadin, ezta? Bueno, goazen lehenik eta behingoz emakumeen liga nola dagoen ikustera, esan dugu, orain arte 6 jardunaldi jokatuta, Orio da lidertzan, 23 puntu ditu, eta irabazik gabeko estropada bakar bat, hain zuzen Donostia Arraun Lagunakek irabazitakoa. 19 puntu ditu Donostia Arraun Lagunakek eta 4 puntu daude bien artean, Oriok badu beste jardunaldi bat irabazita, hain zuzen Koruñan, baina orduan bandera irabazteko 2 egunak hartu ziren kontuan eta horregaitik salbuespen hori. Donostiarrak 10, Hondarribiak 8, Erne 2 hauen artean eta Gipuzkoako txapelketan ere ikusi dugu, Hondarribia lanerako dagoela, Hondarribiak itsasoan eta gauzak exigenteagoa daudenean patroiona duela eta badakiela erantzuten, eta hor bai, urrengo estropada hauek oso garrantzitsuak izango diren. Bueno, emakumeen patroiak aipatuta, Euskotren mailotari begira, sariari begira, Nadet Agirrek errenta izugarri hartu du, 16 puntu, Andrea Astudilok 10 ditu, Nerea Perez 8, eta Hilder Paredesek 2. Albiste bezala, gaur Erika González izango da, Donostiarra ontzian patroi lanetan arituko den. Eta hori emakumeen lehiari dagokionez, eta beste albiste bat, justu hasiera honetan, gaur ETE-ligako estropada izan da, goizean sextaon, eta Deustuk lortu du garaipena 11-0-2 haien denbora, Ibaikak 11-0-3, gero Zumaiak 11-0-4, Kaiku Laugarren 11-0-6. Eta zelkapen nagusian, 2 doaz gero, igoerako playoffera, eta 2 horiek Ibaika eta Zumaia errenta politarekin kokatuta daude, 59 puntu dituzte, eta 3. Tolosaldea 58rekin Deustu bezalaxe. Argi bandera, Semaforo gorria, bai berdea! Abiatu dira, bozinaren volumena ere zuzen asko, eta hortxe ditugu lau ontziak lanean. Eta hor, mugimendu pixka bat ikusten da, Olatu nola sartzen den, zehar, enuke esango, lehen aipatu moduan, nola bait ere, amura estrigorretik, eta batetik ondoko itxasoa, eta errepupa pixka bat ere bai. Bueno, eta hasieratik Orio, branka sartuta, eta segundutxo bateko errenta lortuta, eta hasi ingo gara, ontziak ikusi eta errepasatzen, izan ere, aste hau berezia da,
Gipuzkoa eta Bizkaiko txapelketak, orain asteburuan 2 estropada, aurreko asteburuan ere 2 estropada, eta buru hauste asko entrenatzaileentzat, Ibon. Hori da, eta besteak beste, Donostia Arraun Lagunak ez zuen aparteko txapelketarik egin, pentsa Eteligako Ibaika eta Zumaia ere, aurretik sailkatu ziren, eta gaur, denok ezagutzeko moduko kuadrilla atera du, ez ditzen duke, ohiko aldaketa hori eginez, gaur Baborrean eta Jone Urbi eta espaldan, erraz ezagutzeko moduko kuadrillarekin. Orioren errenta gora doa, 2 segundu, Donostiarari, Arraun Lagunak 3, Hondarribia 4. Bueno, eta guazen horiekin, aipatu behar da, Itziar Olazagasti aspaldi hor kokatu zuen Xantik, baina orain Sandra Piñeiro, aurten heldutako Galiziara ere, Ribeira taldetik, bera Kaboko Arrobikoa, egonkortzen ari zaigula hankeko lan horretan, ez? Bai jauna, Galiziarra urte hasieran, edo bintzat Euskotren Ligaren hasieran bigarren tostan, mazta tostan ikusten genuen, asteazkenean esate baterako, hanketik nirea badiola, Ondarrutarra, izan genuen, eta horra, iruditan Piñeiro eta Olazagasti, hanketik dabiltza, eta gero Arraun Lagunak bezalaxe, Xantik 4-5 aldaketa astero egiten ditu, baina neska bakoitza bere tokian edo ohizko tokitan. Eta aparteko mugimenduri ikusten gaurko Orio honetan. Bueno, hemen Donostiarrak Torrekua bigarren hautzian, Orioren alde beste segundutxo bat, Donostiarra bigarren 3, Arraun Lagunak 4, Hondarribia 5 une honetan, eta hemen albisteri nagusiena, patroiaren aldaketa, Inder Paredesen tokian, Erika González dugu. Hori da, azkeneko estropadetan Inder Paredes ari gare guztien atzeko txopan, eta aldaketarik nagusiena hause eta bestetik aipatu, Arraun Lagunak bezalaxe, Gipuzkoako txapelketa honek etzuela egin, Donostiarrak, eta ea gaur arantza hori edo nola ateratzen duten. Diferentziak ora, 4 segundu, Donostiako biontziak 4-5, Hondarribia 6, eta Orio lehen luze honetan gauzak garbi utzi nahian, ez da, errenta zabaltzen. Hori da, baina hor ikusi dugu helikopteriotik hartutako iruditik, Orio eta Donostiarra nahiko elkarren gainean zijoazela eta hor bakarren bat kaletik kanpo base bilela. Eta hemen Hondarribia, berriz, aurrekalari Natalia Diaz, hori bezala, antolatzaileek zerrendan beste bat ekarri digute, baina ura da, eta hauek ere, neskak bere ohiko tokitan hor Nerea Perez entzun dugu, eta pentsatzen dut, asteazkenean, auspoa eta indarra hartuta, zilarrezko domina hori irabazita. Oso garrantzitsua, Hondarribiarentzat dudarik gabe. Eta diferentziatan ere, 21 segundu hori horrekin. Bueno, protagonista bat ekarriko dugu, Orioko arraunlaria bera, Laida Arruti, hause da Sara Gandara lankideari esandako. Azkenen ligako beste estropa bada, baina bai etxian beti plus hori emate igula, eta alik eta estropaik honen aitea jongo geha, baina beste estropa bat gehiago eta gure lana aitea eta berdin-berdin. Ikusi ere bai estropa batzutan bai besteke hor daudela, así que gu konfiatuta gaude gure lanagan da gure ekipoagan, baina estropa bat daunen horrea behira guaz, eta hori pauso eta guztua gaude oso, baina konfiatu gabe aurrea gure lanakin. Ikuste ere bai beko talden danak hortxe segundu gutxitan dabiltzala bueltaka, eta hori ikusiko ere bai Euskadiko txapelketan, eta hori, gu hain gaurko behira, kontzentratuta gaude, kriston gogoakin gaude, hamarreko estropa bat ateatzia da hon, eta hori gogaskokin. Estropada borobila egiten ari dira. 7 segundu, Arraun Lagunaki, Donostiarra 9, Hondarribia 11, goazen hori jotarrekin! Erakin! Ai! Largo! Urka ekipo! Agindaztia boga! Txispai! Arriba! Bat! Bi! Largo ekipo! Ziagoak oskatzen, 36 palan kanporantz. Soluzio ona, hori ikaragarria. Behar bada, orain arteko diferentziari handienak, lehenbiziko luzean, liga osoan. Oso luze ikusten dira, Bila, ongi sartuz. Urka! Urka! Ba! Segi! Bueno, baliza... Defilazio honegiarekin, ote doa zentenak ere, Bai, begira zabaltxo bezala. Ia 5 eta 14 ziren. Begira, Donostiarra nola joan den, Mikel. Donostiarra nola joan den. Ontzi bat pasada. Bai. Enfilazio txarrarekin sartu.
Azken aterako da, Bai, eta Donostiarra. begira lehen kaletik parean hurbildu dira, Bai, eta bai, begira orain lehen bai, kaletik bai. Donostia Raul Laguna nola irten den da non dauden. Hondarribia bera ere gainean dute. Hor, Eta lau bost esan segundo daiteke barruetu. orain luzea aurrea doan neurrian, behar bada kalearen baldintzak hobeagoak izango direla Hondarribiarrentzat, Ibon. Bai, alaxe esango nuke. Hor zer gertatu zaio, Piñeirori, Ara, arraun atera edo puskatu. Estriborrankekoari zerbait gertatu zaio. errenta hiru- handia dute hala ere, eta Bai. gora bera hori izan da ere, oraindikan 8 segunduko tartea hor dago. Begira, arraunik gabe aldator? Ez dator arraunean? Bai, bate gabe. Keinua eginez? Keinua egiten ari da. Ai ama. Hautxe, sekule ikusi gabea. Sandra Piñeiro, Bai, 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 ikusita genuen, mutilen Bai, artean. keinua... Bai, atzea keinua hor, egiten. Bai. Begira, Bai, keinu egiten, gogoan dut, Pasaian, portu barruan aurten. bai. Zera, min hartu zuenean uste dut Zumaiako arraunari mutilen batek. batek. Uste du baiet. Begira. Eta hor, arraun hortxe dauka, ba? 8 segundos. Ahora. Arraun hortxe dauka. Bizkarraitzia. Ordezko arrauna. Toleta Toleta faltatu izango zaio. da, Ahora. Baina hartze ote du gure kamarak. Aber ikusteri dagoen lankideok. Largo tipo. Puta, Zulon. Toleta puskatuko zaio. Ez da, beste Ariola, itxaso. argudi hori. Hor estrapoak ere badaude. Buah. Buah. Arraun Onuntza, ezin kamarak ez du ematen justu hortxe kokatuta dagoelako. Begira Sandra Piñeiro Galiziarraren etxipena, ez da, izugarria. Katamaraneko iruditik ikusi du toleterik baute duenez. Irudituz Sí, cabeza fría, lesi hori egiten. Zuloa, Bai, toletera ikusten da, Mikel. toletera bai, baina Toleteraren osorik ezin ertza ikusten da. Ertza bakarrik ikusten da. Abantailari eusten ari zaio, Bai, nola gaina. Ez toletea falta du. Falta da, Toletea hor bai, falta. horti bai. Puka. Bueno, Bueno, hau ere gertatu egiten baita. bai. Zazpi segunduko errenta, arraunlari bat gutxiago, lanerako, eta hala ere, hori eusten. Hemen burruka 3. posturako dago. Donostiarra Hondarribia Donostiarra, hor dago gakoa, Eso es. eta lehen bitokitan gauza garbi daude. Bueno, hemen olatua, estropada eremuaren erdikaldean Anteia Buiari esker jakin aldugu, sartzen den olatu bakoitzak duen altura hori, bataz bestekoa goian agertzen da, 0,6koa, baina badakizue hori ez dela matematikoki danak ez dira igualak, danak aldatzen dira, eta tarteka bat dator hori bikuisten duena ere bai. Oriotarren alde, esan dezagun batetik itxasoak orain batez ere baborrei lana eskatzen diela, eta Piñeiro hankekoari gertatu zaiona baborren bati gertatu izan balitzaio, kaltea handiago izango litzatekeela, handiagoa. eta gero giroa ere ez dela esate baterako gaur 8 Donostian, edo igandean Castron bezala ese. Orduan oso markatua zeuden nolabait ere, kanporantz eta barrurantzko luzeetan, baborrek eta estriborrek egin beharreko lana. 7 segundora Arraun Lagunak. Eta Donostiarrak ematen du eutxiko diola, 2-3 segundu Hondarribiren aurretik, oraindik metroa falta dira, 550. Ematen du Donostia aurretik bai, baina Hondarribiaren nabarmen, ematen du ari dela enfilazio aldatzen, hori da, hementxe duzu grafikoaren bidez. Gurutzatuago Donostia, enfilazio aldetik eta nola baite 0 kalerantzera bat, Donostiarra. Agian, azken metro horietan ardezake garbiago, olatu pare bat edo Hondarribiak, horixe izan daiteke haien itxaropena, Donostiaren atzetik duten 3 segunduko galerari buelta emateko, ez Ibon? Hemen, barra inguru honetan, olatuak gehiago markatuko die, baina zikintasuna ere, edo zikinkeria gehiago dago. Alegia, arraunerako eragozpen gehiago. Eta arraunari bat falta duelarik, toleta utxita duelako, lana egin ezinik Sandra Piñeiro, keinua egiten bai, baina arraunik gabe, eta ala eta guztiz ere hori jo eusten ari da. 7 segunduko errenta Arraun Lagunaken aurretik, eta orain Donostiarrak 4 segundu Hondarribiari, orain bai Hondarribiari da, norabide hori pixka bat zuzentzen. Eta iruditzen zait, bere kalea gehien mantentzen ari dena, Orio bera Orio dela, ari da, etxeko bai. trenerua dela. Bueno, hor Sandra Piñeirok, gorputzaren zamarekin bakarrik, treneruen orekak eta Oreka hori laguntzen du. mantentzen du eta laguntzen du. Begira. Bandera, nadetek. Etzan ere asko egiten da. Bai, asko. Bazen otzi barrura, azken 170 metroa. Últimas 10, equipo.
Oso ondo hori jotarrak, 0 kalera etorrita ari da bai Donostia Arraun Lagunak ez dutu nahian, baina 5 segunduko errenta mantentzen ari da hori jo, eta Nadete garbi esan du bandera, olatutxoa ere bai orain. Eutxe egingo dio. Bai, eutxiko dio. Arraun bat gutxi horrekin. Inolako arazori gabe gainera. Hor da Orio, etxean, zalen aurrean Garaile, joazen urtean San Juanen atzetik bigarren, aurten bai Orio, hortxe da garaipen 11-0 bigarren Donostia Arraun Lagunak, 4 segundu terdi, hirugarren orain Donostiarra, eta Hondarribiak azkenean estropada ere osoa zeharkatzea erabaki du, baina ezin azken postu hori gainditu. Bai Hondarribia, 22 segunduko atzerapenarekin. Oriok luze oso bat egin du, 12 arraunlari lanean zitula, ez da txantxa, hala guztiz ere, eutxi egin dio errentari, eta albistea hause beraz, Oriotarren garaipen bikaina. 8 segundo aurretik ere ibili da, azkeneko luze horretan, eta azkenean Arraun Lagunakek diferentzia bostera ekarri du, eta bestea esango nuke treneru barruan, halako gertakariak eta jasotzen direnean, izaten dela taktiketako bat, zati baterako, baborrean, inork ez ezala jakin, aldela. Hauxe da azken txampa. Segi atzea! Largo! Landalan. Largo! Buka! Buka! Segi ekipo! Oso estropada txalogarria arraunlari guztiena, baina arraunik gabe aritu den Sandra Piñeiroren benetan aipagarria, txipena jota, eta Itziar Olasa Gaztitan Nadete Agirreren besarka da berarentzat. Gogorra egoera berarentzat ere, berria, nolait ere egokitu egin behar, eta iruditzen zait hor egongo dela estropalaririk, horren berri izan ez duenik estropada. Hor gertatzen da eskotan, bakarren batek, lesioren bat izan, dela beste guztiek jarrai dezaten lana berdin egiten, ez esan. 11-0 lau 77 Orioren denbora, Arraun Lagunakek 11-0 bederatzi emeretzi. Postu hau finkatzen ari dira, Ibon, tartea hor dago, segunduak gehiago edo gutxiago, baina Orio eta Arraun Lagunak nolabait beste bien gaineti daude, eta Orio da nagusia, erregina, joan zen urtean San Juan izan zen bezala. Behar bada ez alako segundu sorta handiarekin, baina orduan ere ibili zen Orio, hemen adibidez aurretik ibili zen. Ziaboga eginda gero ere aurretik ibili zen Orio, joan zen urtean Arrosen aurretik. Bat nator, garaipen kopuruari eta dagokionez ikusten da, Orio gainetik dagoela, baina Arraun Lagunak ere, gaur badakigu, hor ikusten dugun, arraunlariak izan duela Arraun egun, baina 5 segundu azpitik, Arraunek bandera bat eraman zuen, oso gertu ere ibili da, poparean batez ere erakutsi du, erasoa jotzen badakiela, baina kontua da, gaur bertan, oraintxe bertan, liga erdia pasata, Oriok 5 puntuko aldea baduela, Arraun Lagunekiko, eta hori pixka bat baino gehiago hori bitzen. Asko da, lau Arraun elkarte bakarri ditugu lanean, eta erdia beteta. Datu bat oso ulergarria, lehenengo luzean hori azkarrena, 5 eta 13, Arraun Lagunaki 8 segundu pasatxo, bigarren luzean azkarrena Arraun Lagunak eta Oriok ia 4 segundu, 384 eunen galdu ditut Donostiarren atzetik, baina arraunlari bat gutxiagorekin jardun da Ibon. Bai, hortik tor daiteke eta tortzen da. Hortik, baina hau bera ere ikusi izan dugu horten, Mikel, poparean edo Ziaboga hartu eta itsasoan barruranzko luzean, Arraun Lagunak hori, diferentzia hori jaten, uste dut, bitatik Arraun Lagunaken lan ona bai, eta Piñeirori gertatutako hori ere bai, noski. Sara, pres baldin bazaude, aurrera! Bai, hementxe nago, Nadete Agirrerekin, zoriona. Eskerrik asko. Eta hori, ze polita den etxean garaipen askuratzea, ezta? Bai, egila da, temporada oso nahi gara, baina etxekoak bereziki ilusioa iteu. Ze gertatu zaio, Sandra Piñeirori? Ziabogatik ateatzeko momentun, Arrauna pixka barrua juntzaio eta toletia dana puskatu du. Hasieran hasia repuestoko Arrauna hartzen, baina puskatu inda, eta gero hasia geldik junda, baina geho junda atomionak iten gaixua. Gozatu, Nadet, zorionak. Eta nahi nuke gure taldekide Maialen eta bere familiai animok eman momentu gogor hauetan. Animo berantzat. Bai. Hortxe da, Oriotarren eskaintza, eta Ibon Gaztañazpi,
orantxe joango dira, bandera jasotzera, eta egia esan herrian, herritarren aurrean, Gipuzkoako txapelketa irabazita gero, emakume hauek bizi izan duten momenturik ederrena, dudari gabe, hauxe da, eta da Arraun Elkarte honek poliki-poliki, gradualki egin du bide hori, eta bere momentua aprobetxatzen jakin dute, ez da? Hau da sailkapen nagusia, 27 puntu horiok, Arraun Lagunakek 22, Donostiarrak 12, Hondarribiak 9, goikaldean gauzak argi, eta bekaldean pixkat istutzen ari zirenean, eta zalantza puntua izan zitekenean Gipuzkoako txapelketan gertatutakoaren ostean, gaurkoak asko balio du Donostiarrarentzat, Ibon. Hori da, beste aurre hartu diolako, eta Donostiarra dagoeneko sailkapenean 3 puntura ere urrutiratu duelako, eta horre gustora jakingo nuke Piñeiri hori zehatz, mehatz eta teknikoki zer gertatu zaion. Esan du Nade eta Agirrek hor ziabogan saiatu dela, Arrauna barrura joan zaiola esan du, eta gero Arrauna barrura joan zaionean orduan toleta eten egin zaiola, hori normalean oso ongi lotuta joaten dira, horiek auskalo, lakoak ere gertatu egiten dira, eta bada ez bada ere, zer dene, kanporantz ateratako diferentziari esker, eusten edo jakin dute. Dugu Iñaki Arrostegi, Oriotarren ordezkaria, egun garrantzitsu hau dudari gabe, ez da ez txalo hondiri gabe eta festa hondiri gabe joango. Zorionak! Eskerrik asko. Benetan estropada handia, liga erdia joan da, beste garaipen bat, astea izugarria, Gipuzkoako txapelketa irabazita gero, mutilentzat handia, baina neskei buruz ari gara, eta emakume hauek aurreko urteetan egindako lanaren fruitua orantxe ari dira jasotzen, ez, Iñaki? Bai, egia zen oantxe berdan olatu aparretan gabiltza, baina abitu zuk esan desuna, guatzen nahi lehen urten hemen postia jo genula zan genuen, estropa guztia aurretik ibilita geho San Juanek, estropada bikaina eginez aurri hartu zigun, eta gaur ere epika puntu horrekin, ez, baina usten dut, egia esan ia danetik gertatzen nahi zaigu nesketan, estropadero zerbait ezberdina, eta gaur aurre egin behar izan diogu egoera esail bati, eta usten dut burua hotz mantendu dutela, izaera bizka bat esate neskaiaz, izaera izan behar dela, karakter hori irabazteko zea, eta gaur ere erakutsi dute, eta oso nik usten dut oso harro gure neskataz. Liga oso bideratuta dute, baina jarraitu beharra dago, ez? Oparirik ez da izango, lan egin behar da liga irabazteko. Bai, azkenen liga irabazteko egin behar dena da estropa bakoitzera irabaztera jun eta gu berdin jarraitu behar dugu, ez? Egia da oin arte, lekeiteko estropadan ezik bestetan garaik izan gehala, baina hain beste estropa asko gatzeia, beste hainbeste, eta guk egin behar duguna da matematiketan demorari galdu ez, eta estropa da, alik eta beti emaitzik onena lortzen saiatu. Ondo, eskerrik asko eta gozatu! Hale, eskerrik asko zuen. Arte! Bueno, Ibon, momentu ederra, neskentza! Izango ez da lehen aipatu duzu, neska hauek eta Arraun Elkarteak nahi baldin bada, emakumeen traineruarekin bidea, gradualki egin duela, pasaren urtean zenbat aldiz, bigarren lekuan, etorri zen traineru hau, eta aurten iaz jaso ez zuten usta guztia, iruditzen zait, urte askotan erindakoari esker, ari direla, aurten jasotzen, eta hemendik zorionak, eta nola ez, goza dezatela. Hortxe da, patroia, Nade eta Agirre, ibilbide luzekoa, eta oso irrifartxu, eta dotore, txapeleta guzti, dotore. Eta irrifarra berea du, Lekeition ere bigarren egin zutenean barrutik, izango zuen ark Zamorroa eta dizuzta, baina eusen jakintzuen behintzat. Orio kanpina bandera, 7. edizio honetan haientzat da, merezitako garaipena, 11.04.67, eta joan zen urtean San Juanek erabilitako denbora 10.46 eta 80koa izan zen, hemen gainera Olasagazti lagunak pasatzen dizkigun estadistikei esker, ez guri, guztiei, Gipuzkoako Federazioarentzat ere argi ikusten da nolako lanak eta egin dituen da, ari esker, estadistika, historia, estropaderemoaren gora berak eta atera ditugu, eta eskertzen diogu, benetan egiten duen lan hori, eta ez da ez, triste izango bera ere, asko du eta hor barruan, ez, Ibon? Hor iruditan lehenbiziko planoan ikusten dugun arraunlari ere aita, eta hemendik ere bai, Josema Iri zoriontzekoa egiten duen lana. Bueno, eta ezagutzen ez duten entzat, esan behar da, bere garaian
futbolari fina izandakoa dela. Bai, Bai. Zubizarretarekin eta futbolean aritutakoa. Bai, da nik gure herrian zarautzen ikusitakoa, futbolean, Bai. Bai. Bueno. Holaxe dira gauzak. Banderaren Hemen kolorea ere Oriotarrak. aldatu dute, Mikel. Pasaren urte arte zuria izaten zuen, ondoko trapua, aurten horia. Gora, Arrauna! Eta orain Sandra Piñeirok ere bai, Horretarako ez du eragozpenik. Bai. Zorionak Oriotarrentzat. Garaipen ederra, liga erdia jokatuta, 14 estropada dira guztia, gaurkoa 7garrena, eta hor da errenta 27 puntu Oriotarrentzat, Donostia Arraunlagunakeko 22, hauek ere liga ederra egiten ari dira, garaipen bat ere lortu dute, eta bekaldean 3 puntuko altxorra du 7 estropaden faltan, Donostiarrak Hondarribiaren aurretik, azkenak playoffa jokatu beharko du, beti